Esan bezala Arnaldo Otegi dagoeneko azpimarraren sofa gorrian eserita Arnaldo Otegi, Gabon. Gabon. Eta mila esker azpimarrara etortzeagatik. Zuei gonbidapena egiteagatik. Pentsatzen hasita, zaila egiten zitzaidan pentsatzea, azpimarran, hainbeste azpimarra egin ditugun azpimarra honetan, ez zarela sekula egon, baina errealitatea horrelaxe da, 6 urte eta erdi, eta gero, gaur daukagun lehenengo. Espirituan egon naiz, kartzelatik ikusten nun, beraz, espirituan egon naiz. Espirituan egon zara. Arnaldo Otegi politikari bezala sartu zintuzten kartzelara, eta Logroñoko kartzelatik atera, eta Elgoibarren atera berehala esan zenuen politikari bezala irten zinela kartzelatik. Ez dakit edozein kasutan urte hauetan guztietan, konbintzimendu guztiak, zure hausnarketa guztiak berean mantendu diren. Bai, beti egiten dituzu evoluzioak eta aldaketak, eta normala da. Niri beldurra ematen diate hainbat jende sekulan zalantzarik ez dutena gehien ematen dute beldurra, ez. Baina esan dezaket eta horrela esan nuen eta horrela aipatu atera nintzenean, ez. Ni euskaldun bezala sartu ninduten, euskaldun bezala atera naiz, independentista sutsu bezala sartu ninduten eta independentista atera naiz, eskerreko bezala sartu ninduten eta ezkerretik eta ezkerreko bezala atera naiz, eta beraz nire konbentzimenduak esan dezagun bultzada bat eduki dutela barruan, ez? Norbaitzu pentsatzen baldin bazuten kartzelak bigundu egingo zituztela nire pentsamoldeak eta nire printzipioa guztiz alderantzizkoa izan da. Eta kartzelera sartu zintuztenean zeneukan alaba txiki bat, 12-13 urte bueltan zituena, seme gazte bat, orain ere gaztea dena, baina gaztea, zeneukan ama bizirik, ama ginarreba bizirik, eta 6 urtez hau guztia sostengatu duen bikote bat ere izan duzu, eta duzu, eta ez dakit honek pertsonalki izan nolako aldaketa sortzen duen. Betidanik, asko irakurri dut kartzelan eta hainbat politikarien biografia irakurtzen duzunean, beti egia da mundu guztiak botatzen dula faltan familiari sort eta sortzaizion denborak, ez? Eta guri gertatu zaigu, ni azkenean 14 urte pasatu ditu kartzelan, eta beti esan dut batzutan omenaldia guri egiten dizkigutela, baina benetazko omenaldia gure familiak merezi dutela, ez? Eta egia da, bizitza pasatzen dela, nik 14 urte, bizitza horien 14 urteak barruan pasatu ditut, baina, nik beti izan naiz baikorra, beti saiatu naiz gauzak irribarre batekin begiratzen, eta nik konfesatu behar dut familia handi badakatela, eta berai esker ere naizena, ez? Kartzelatik atera eta Elgoibarren jendaurrean aritu zinen hartan, esan zenuen komentatu zizutela, gauzak apaldu ote ziren edo, baina etzen niola pinta hartzen. Egunak pasala, iruditzen zaizu komentatu zizuten ura egia dela, gauzak apur bat apaldu egin direla Euskal Herrian, gauzak aldatu egin direla Euskal Herrian. Nik esango nuke animo estado bat badagola, ez? Nahiko orokorrean hartuta, eta animo estadu horre apaldurako itxura ematen duela, ez? Baina nik ez du sinisten herri honetan askatasunaren egarriak ito direnik, ez du sinisten herri honetan ez daudela indar eta energia nahikorik izarte ero jendarte aurreratu bat eraikitzeko eta berdintasunan oinarrituta eraikitzeko. Nik uste dut behar dela bidea eman sentimendu guztioi eta nahi guztioi. Eta nik uste dut herri honek behar dula zintzoki egin erreflexio sakon bat, herri honek behar du ispiluaren aurrean jarri, herri honek azterketa zorrotz bat behar du, eta herri honek behar du baikortasunez begiratzea etorkizuna. Eta nik uste dut hori egiten baldin badugu eta jendeari erakusten badigu bide eraginkor bat eta egingarri bat piztuko dira energiak. Herri honek ez du galdu bere autokontzientzia, eta herri honek beti jakin izan du egoera zailetatik ere ateratzen, eta aterako gera oraingoan ere. Gauza asko esan dituzu, eta oraintxe aztertuko ditugu banan-bana, atera eta berehala aurkituko zenuen jende pila bat, telefonoari begiratzen diona, eta komunikatzeko era berri batzuk ere bai, eta harrituko zintuzten zenbait kontu, ezta? Ni kartzela sartu nindutenean WhatsAppik etzeon, herri honetan, eta konturatzen nintzen alakori bat zegoela, kartzelatik ateratzen nintzenean egitera dirigentzia judizial bat, ero ospitalera juten nintzenean zerbait egitera, ikusten du mundu guztiagon geletan alako telefono mobilarekin eta txateatzen o WhatsAppeatzen, eta gero aditzen dan, eta niretzat oso harritzekoa zen. Nik beti gainera pentsatu izan nuen, eta horrela adierazi nion familiari,
sekula ez nula erabiliko eta ja engantzatuta nago. Eta iruditzen zait tresna oso ona izan daitekeela mundua eskutartean daukazulako, baina ere baita ere iruditzen zait tresna arriskutsuare izan daitekeela, ez bakarria kontrolpean zaudelako, baizik eta ni nahiago maite dut elkarrizketak pertsonen artean eta ez teklauen artean egiten diren elkarrizketak. Eta pertsonen artean egiten diren elkarrizketa horietan Euskal Herria euskaldunago aurkitu duzu? Esango nuke euskara gehiago entzuten dudala kalean, baina nire kezka iturri bat da ikustea herri honetan nire ustez kontzientzi nazionalak atzerakada izugarria eman duela Lizarra Garazitik ona. Eta herri honetan konprobatzen dut, bai alor ekonomikoan, alor politikoan, alor mediatikoan, alor informatiboan, desente kolonizatua jarraitzen dugula. Hau da, nik beti pentsatu dut, askapen prozesu batek lehenengo gure burmuinak askatu behar dituela. Eta nik uste dut horretan atzera pauso handiak eman ditugula, zoritxarrez, eta uste dut gainera, independentismoak orokorrean eta ezker abertzaleak orokorrean herri honi pulsoa galtzen dionean eta ekimena martxan jartzeko edo ekimena herri honen tarte erdian jartzeko aukera galtzen duenean, herri honetan kontzientzia nazionala asko ahultzen dela eta gure ardura dela hori ez gertatzea. Eta arrisku hori ikusten duzu? Bai, ikusten dut arrisku hori. Nik tamalez ikusten dut herri honetan atzerakada izugarria egin dela termino horietan. Eta uste dut gure lanaren zutabe bat izan behar dela kontzientzia hori berpiztea. Alegia, esatea naturaltasun guztiarekin goz gerala espainolak. Horrek ez duela esan egin inongo mespretxurik egiten digula herri espainiarrari, ez gara espainolak, ez gara frantsesak, ez gara italiarrak, euskalduna gera. Eta nik uste dut herri honek berreskuratu behar dula bere kontzientzia zela, eta gehiago esango nuke, berreskuratu behar dula autoestima ere bai. Zen eta askotan ikusten dut, eztabaida politikoan beti defensiban gaudela, guk beti frogatu behar dugu gure ekimena posible eta reala direla, bestek beti ere jartzen dutenean mahai gainean ez dute frogatu behar, eta uste dut komplejoa eta autoestima bajoarekin ari garela, eta nik uste dut hori berreskuratuko dugula gainera. Bateragune hauzia dela eta sartu zintuen kartzelan Espainiako justiziak, Garzón epaileari gero entzun genion esanaz, zuk kalean bakearen alde lan gehiago egin zenezakeela, eta hainbat alderdi sozialistako ahots ere oldartu ziren kasura zela eta edozen kasutan lehen ministro edo Espainiako gobernuaren presidente Zapatero zen, eta barne ministroa Pérez Rubalcaba zen. Dena dela, uste duzu haiek agintean jarraitu izan balute orain egoera beste bat izango zela? Bestakat hain garbi. Esan nahi dut, guk oso garbi geneukan kartzelaratuak izango ginakela, oso garbi geneukan denbora laburra geneukala egin beharko lana egiteko, beraie bazekiten zelantan geunden, beraie bazekiten gura apustua bakearen aldekoa zela, eta alatarera algizuten kartzeleratzea. Bateragune hauzia bezala ezautzen da, eta kuriosoa da, porque sententzian jartzen du, ez dagoela frogatuta gu bateraguneko kide ginenik, eta alatare 10 urte sartu ziguten. Nik goratzen dut, Suizan geundela, Genevan geundela, bere garaian hautsi zireneak negoziazioak gobernu espainiarrarekin, Rubalcabak esan ziola tartekari, nazarteko tartekari, gu Espainiara bueltatzen baldin bagin Espainiarak akotxen artean 10 urtetako zigorra jasoko genukela. Eta 10 urtetako zigorra jaso genuen, beraz, nik ez dut uste gauzak noski, segurazki ezberdinak izango ziren, baina ez dut uste estrukturalki oso ezberdinak izango zirela. Zuk hartu zen duten erabakiagatik erabaki zuen etak bere orduberteko jarduna bertan bere ustea? Nik konbentzitua nago badagoela orain errelatoaren arteko talka bat, batzuk esaten dutena, nik oso garbi daukatena da, hemen etak borroka armatu utzi duela ezker abertzaleak erabaki politiko bat hartu zuelako. Eta horrela manifestatu zuen gainera bere komunikatuan, eta nik uste dut hori dela arrazoi nagusia. Horrek ez du esan nahi kolpatua zegoen, baina etak bazuela aukerari jarraitzeko nik ez dakar zalantzari. Eta horregatik guk, gure humiltasunean, tapaltasunean esaten duguna da, guk kontribuzio oso eraginkor bat egin genuela, nolabait ere borroka armatua ekuazio politikotik ateratzeko. Eta beraz hori horrela da, eta horrela defendatuko du ni beti ez, nire defentsan aritzeko, gure defentsan aritzeko, egia hori delako. Edozein kasutan, une honetan
etaren amaiera nolabait katramilatuta dago Euskal Gizartean, edo ez dakit Euskal Alderdi politikoen artean, edo non kokatu katramila. Zer horrek aipatu duzu fleko batzuk badaudela, baina sortzen zaidan galdera da fleko horiek muinari eragiten ote dioten Otegi jauna. Nik ez dut uste, nik uste dut gauza harrigarri bat gertatzen ari dela hemen. Harrigarria kakotxen artean esaten dut, nik sorpresak ez dut hartu, ez? Hemen badago erakunde bat esaten duena, desarmatzeko borondatea duena, eta badago estatu bat esaten duena, ez dut ezer jakin nahi horretaz. Hemen mundu guztiak badaki presoen gaiari irtenbide bat eman behar zaiola. Ez dago munduan gatazka bat gainditu denik, eta nolabait ere presoak mantendu duenik barruan. Baina nik uste dut, badagola estatuaren partetik borondate oso argi bat. Ni berriro errepikatuko dut, eta badaki gogorra dela, eta badaki batzuk asaldatu egiten direla. Estatuak ez zuen inongo interesik bakea etorri zitzaion Euskal Herrira. Borroka armatua bukatzeko ez zuen inongo interesik. Eta momentu honetan ez du inongo interesik etaren desarmean, eta ez du inongo interesik etaren desagerpenean. Zergaitik, beraiek uste dutelako hori mantenduz, iragana mantenduz, nolabait ere virtualki baldin bada ere ikusiko ditugu hori egiten, beraiek eztabaida politikoa egiten dutela, eta hori da bere asmoa. Eta horregatik esaten dut, estatuaren partetik blokea besterik ezin dugula itxaron. Edo zein kasutan, eta gero aztertuko dugu beste ikuspuntu batzutatik, zuek askotan aipatu izan duzuen, zuen erabakia alde bakarrekoa zela. Egin duzu nolabaiteko hausnarketa bat alde bakartasun horren inguruan azkeneko egunetan, ez da, gaizki ulertua izan den, erabat ulertua izan den alde bakartasun hori. Ez dakit gai honi aplikatzeko garaian, askotan esaten dugunean, Espainiari gehiegi begiratzen zaiola, Espainiaren blokeoaz haratago egin behar direla gauzak, alde bakartasun hori eztabaidaren erdira etortzen den. Niretzat bai, eta niretzat estrategia aldaketan alde bakartasuna faktore nagusia izan zen. Hau da, gu bere garaian eztabaidari ekin genionean, gure buruari eta jendeari egin genion galdera nahiko garbia zen. Hemen Euskal Herrian Lizarra Garazitik aurrera esaten zen baldintza bat zeudela aldaketa politikorako, eta aldaketa etzen sustatzen eta etzen egikaritzen. Beraz, bi arazo egon zitezken. Edo tronpatzen ginen eta zeuden arazo baldintza objektiborik, edo gure estrategiaren akatsa zen. Eta guk erabaki genuen gure estrategiaren akatsa zela. Orduan, erabaki horretan guretzat funtsezkoa izan zen depositatzea eta gure konfiantza osoa herri honetan. Guk esaten genuena zen, hemen herri honek estrategia bat baldin badu, ezein estrategia baldin bada ere, pasatzen duena estatuaren borondatetik, estatuak oso arretza du blokeatzea. Eta beraz, estatuak ezetz esatearekin, ez dakagu estrategiarik. Beraz, egin genuen planteamendu izan zen, guk gure herriarekin behar dugu bidea, ez bakarrik estrategia aldaketaren bidea, baizik eta independentziaren bidea, badakigu estatuak hor oztopoa jarriko dituela, baina guk ezin dugu politika egin estatuari begira. Lehen aipatu dut, deskolonizazio prozesu bat ere egin behar dugu. Guk independenteak izan behar baldin bagera eta nahi baldin badugu independenteak izatea, lehenik gure buruak independizatu behar ditugu. Hori ez da insimplea, badakigu estatu hor dagoela, estatuarekin agian akordio bat... Ze estrategia esmatzen dugu blokeo hori apurtzeko, hori izango litzateke egingo nizuken galdera, ez da? Ze estrategia planteatzen du Ezker Abertzaleak blokeo hori apurtzeko? Gure ustez, nire ustez kasu honetan, estrategia, alde bakartasunaren estrategia bada, simpleki esateko, guk planteatzen duguna da Kataluniak planteatu duen estrategia. Hau da, guk pasatu dezakegu, beste ez dakitzen bat urte, pentsatuz, estatua demokratizatu daitekela, estatuak onartuko digula nazio izaera, estatuak onartuko digula autodeterminazio eskubidea, nire ustez, ez da gertatu. Gertatzen bada, ez da ezer gertatzen, oso ongi, adostuko dugu, baina gure prebizioa da ez dela gertatuko. Beraz, horren aurrean bi aukera daude. Bata da resignazioa, esatea, hau ez da posible, zeingo diogu, egungo egoeran ditugun baliabideak kudeatuko ditugu, nahikoa ditugu, eta beraz, hor gelituko gera, ero herri hau ispiluaren aurrean jarri behar da, eztabaida sakona egin behar da Euskal Herri luze zabalean, egoera hau da, guk gutxienez apaltasunez pentsatu hau dela egoera, eta horren aurrean zer egin behar da. Bidea eraiki eta bidea egin. Desobedientziaren bidea hor dago. Ez dut esaten termino klasikoetan, baizik eta esan, baizue, Ibarretxek hori nahiko garbi esaten du, ez banauzu errespetatzen banoa. Hain simplea da. Eta
Hori nik ere plantatzen dut. Gauza asko esan dizkidazu, eta gauza asko tan sakondu genetzake, edozein kasutan, zer egin behar duetak? Adibidez, duela 15 egun egontzen hor Jonan Fernandez eta esaten zuen etak desarme organizatu, ikusgarri, egiaztagarri bat, ordenatu bat egin behar zuela, bestela egoera usteltzeko arriskua zegoela. Uste duzu hori horrela dela? Nik uste dut Estatuaren partetik badagoela asmo bat, eta da gauzak usteltzen ustea. Ni konbentzuta nago Estatuak ez duela inongo interesik desarmean, konbentzituta nago. Badakit operatibo izugarriak antolatuta dituela Estatu frantsesean adibidez horiek iditzeko, eta beraz, garbi dago, alde batetik esate dutela hori gertatu behar dela, baina ahalegin guztiak egiten ari dira hori ez gertatzeko. Eta beraz, nik uste dut, etak egin behar duena da, ahal den moduan, eta ahalik eta txukunen, eta ahalik eta ordenatuen, hori egin. Ez dakizen bat arratuko duen, zailtasun handiak egiko ditu, erakunde klandestino bada, polizia operazio handiak gaude tartean, baina nik uste dut hori gertatuko dela. Eta nik gauza bat iragartzen dut, hori gertatzen denean, oraindik gehiago asarratuko dira, oraindik gehiago erasatuko gaituzte, oraindik eta gehiago krispazio handiagoa egongo da herri honetan. Beraientzat hori katastrofea delako. Eta presoak, Arnaldo Otegi, zer egin presoekin, ze irtenbide eman, kartzelatan dagoen kolektibo horri, hain zuzen ere, azkeneko bodaran, estrategia bat marraztu du Ezker Abertzaleak, presoak beraiek ere marraztu dute estrategia bat, eta erabaki dute kartzelak euren esku dauden baliabideak erabiliz ustea. Edozein kasutan, joan dan igantean manifestazio bat egon zen Bilboko kaletan, egon zen oraindik amnistia hitza ikusi genuenan, eta batzurentzako arrotza, beste batzuentzako ezinbestekoa, beste batzuentzako nahasgarria izan daiteke terminoa bera ere, estrategia berri bat planteatzen ari den une honetan. Bai, nik uste dut askotan katramilatzen garela konzeptuetan, eta hitzetan, eta barretan, eta nik ez dakit, igual adinan aurrera guazelako, ez? Nahiko praktikoa izaten naiz. Nik esatetena da, hemen presoak atera behar dira kalera. Hortarako ze baliabide erabilera? Denak. Zergaitik, Estatuak presoen gaiarekin katramilatu nahi duelaka askapen prozesua hor. Estatuak ateratzen duen konklusioa da, ni presoak baitu bezala ditudan bitartean, ez da askapen prozesurik emango. Zer egin behar da nire iritziz? Askapen prozesua indartu. Eta bitartean eta egin berean presoi baliabide guztiak ematea ahalik eta azkarren kalera ateratzeko. Badakigu azkenean giltza berai dakatela. Badakigu gainera gaur egunean baitu politikoak direla. Badakigu gure kontra erabili nahi dutela. Ez gure kontra Ezker Abertzalearen independentismoaren kontra, baizik eta askapen prozesuaren kontra. Nola bilakatzen dugun beraiek oztopo bezala instrumentalizatu nahi dituzten, horiek pasibo bezala aktibo. Eta nik uste dut hori lortu daitekela presoak inkorporatuz askapen prozesu orokor batetara. Eta nik uste dut horti dijoala. Beti ere argi edukita, azkenean beraiek hartuko dituztela hartu beharreko erabakiak, eta guri erabaki horiek babestea dela gure lana. Hor dago zer ustez ñabardura orain jende askok esango diolako Ezker Abertzaleari, hau lehenago ere esan zen ezaketela, hau ez dezuela esan urte askotan? Bai, eta egia da. Baina nik uste dut ere faseak ere ezberdinak direla, ez? Orduan, kolektiboak bera fase ezberdinak bizi izan ditu, nik bizi izan ditut ia gehienak, eta fase bakoitzean hartu du erabaki batzuk, eta mantendu izan du jarrera politiko bat. Orduan, zein da arazoa presoen gaiarekin nire ustez? Da, presoen gaia isolatuki aztertzen balin bada, nolabait ere tronpatzeko aukera handiak daude. Da, presoak dira militante independentista eta ezkerrekoak. Batzuk dira etakoak eta beste batzuk ez. Eta beraz, nola bilakatzen dugu nolako kolektibo bat, aktibo bat, askapen prozesurako. Hori da, nik utxenez bederen pertsonalki dakaten kezka. Zen eta bakarrik isolatuki aztertzen balin bada, ematen du nolabait ere gaudela Estatuarekin ez dakigu ze joko egiten, ez dakigu ze modutan, ez dakigu ze baldintzetan. Afera da, prozesu independentista bat martxan jartzen balin badugu, eta oraindik ez dago martxan, eta hori akatsa da, nola bilakatzen ditugun presoak, preso kolektiboan dauden militante guztiak, horientzako lagungarri eta aktiboa. Eta nik uste hori egiten dela kaletik eta barrutik, baina nolabait ere albideratzen tresna guztiak prozesu hori indartzeko. Arnaldo Otegi, agian kartzela politikaren inguruko estrategia izan da, publikoki behintzat Ezker Abertzalean kalera atera den eztabaidarik handiena.
bere burua Ata izenarekin ezagutzera eman duen kolektibo batek, kritika gogorrak egin dituelako, ekintzak ere bai kasu batzuetan, ez dakit disidentzia bati buruz ari garen. Nik uste dut argi bintzatu behar dela honetaz, ez? Nik uste dut guk bertute bat eduki genuela estrategia aldaketa egin genuenean, estrategia aldaketa horretara ezker abertzale osoa eraman genuen, baina badira sektore batzuk estrategia aldaketarekin ados ez daudenak, eta horrela planteatu behar da. Horregatik, askotan ez, porque denbora gutxi dela kalean ez, baina saiatzen naiz esaten ardura handiarekin hitz egin behar dela gauza hauetaz. Zeratik oraindik herri honetan badira sektore batzuk usten dutenak bestea beste borroka armatua beharrezkoa dela helburuak lortzeko eta erdiesteko. Eta beraz, esan daiteke disidentzia badela. Nik uste dut disidentzia txikia dela. Eta nik uste dut nolabait ere frustraziotik ere sortzen den disidentzia dela. Nolabait ere estatuak lortu duen bloke horretatik sortzen dena. Gu kapaz balin bagera, gehien bat ofensiba politikoa martxan jartzeko eta hortan kokatzeko integraltasun osoarekin presoen gaia, nik uste dut azartatuko dugula eta azkenean denak berriz ere posible izango dugula bide berdinean eta barko berdinean gutea. Haizu, ez dago beti esaterik, ez dagoela egongo disidentzia txiki bat, Irlandan egon zen, Kolonbian egongo da eta toki guztietan egongo da. Baina, nik uste hori desdramatizatu behar dela ere bai. Kontuan hartu eta arduraz jokatu bai, baina desdramatizatu ere bai. Arnaldo Otegi eta biktimen kontua dago eta erlatuen kontua dago, sarri eta ongi dakizuzuk, errepikatzen dizute zuri, salatu behar ote diran etak sortutako biktimak. Nik batez ere jakin nahi nukena da, ea lortu ote daitekeen Euskal Herrian eskenatoki bat non eta biktima guztientzako egia, justizia eta reparazioa emateko moduko leku bat, orube bat egiteko gai izango garen guztiok gizarte bezala, berriz ere atera ez daitezen, orain adibidez, duela 80 urte gertatutako altxamentu fascistarekin gertatzen ari den bezala, edo sendatu ez diren zauriak ez sortzeko berriz ez. Eta hori erantzina inioke, ze epe ikusten diozunzuk, ze eraberean gai honen amortizazioaz ere hitz egiten ari da. Eta ez dakit komenidan amortizatzea, edo ez gizarte bezala minak amortizatzea mesedegarria inoiz ez dela izan dirudi. Nik uste dut bizi garela ere garai batean nundena azkar egin nahi dan. Eta abiaduraren garaian bizi gera eta gero beste eztabaida bada abiadura handian egiten dugula gauza, baina ez dakit oso ongi badakigun abiaduraren nora nahi jo nahi dugun. Nik uste dut errealitatea dela herri honetan eta harreman sozialetan errekonziliazioa nahiko emana dagoela. Hori da nire pertzepzioa, ni herri txiki batean bizi naiz eta hori nahiko era naturalean eman da. Nik komentzutan nago orube hori lortzerik badagoela. Zein da arazoa? Arazoa da, nire ustez, biktimen gaia batzuk instrumentalizatu egiten dutela termino politikoetan. Eta beraz, erabili nahi dela hori inposatzeko errelato bat. Batzuk edo bakoitzak bere biktimekin? Nik uste dut gure aldetik, ez dakite, beti da hori oso eztabaidagarria. Nik uste dut gure aldetik ahaleginak egiten ari garela. Eta uste dut gehiago egin behar ditugula, nik ez dakaz zalantzarik. Nik ere bai beti esaten dut biktimekin askoz gehiago hitz egin behar dela eta biktimekiko gutxiago. Eta nik konbentzituta nago hori egiten balin bada, termino eraikitzaietan, zintzoetan, bereekin hitz egiten badugu, ez dut esaten publikoki, eta zintzoki esaten badiogu, guk gauzak horrela ikusten ditugu, zuek ze behar dituzuen, behar horien guk asetu ditzakegun eroez, ze zailtasunak ditugun eroez, zerbait oso eraikitzaia sortukoela. Eta ez dut uste denbora asko behar denik horretarako. Hori bai, daukagun arazoa da elite politiko batzuk hori instrumentalizatzen dutela nolabait ere ezker abertzalearekiko kontu ajuste bat egiteko. Eta horretan daude. Eta hori niri oso triste iruditzen zait. Zenbat urtetan amestu dugu herri honetan ez zegoela etaren borroka armaturik. Eta suertatu denean, gauza lasaitu beharrean, krispatu egin dira. Horrek zer esan nahi du? Ni bi konklusio ateratzen ditut. Bata da, badagoela instrumentalizazio politiko bat. Garbia, baina nik uste dut ere bai, guk ez genuela kalkulatzen ere herri honetan zegoen sufrimenduaren tamaina nolakoa zen, hori ere aitortu egin behar dut. Eta agian askoz handiagoa zela guk pentsatzen genuena baino. Baina alatare diot, guk hori martxan jartzen badugu eta terminoak egiten badugu,
nik uste epe laburrean hori gertatu daiteke, herri honetan hori nik uste gertatu delako. Arnaldo Otegi, Euskal Herria zutik estrategia martxan jarria, uste kartzelan ikusi zenduena, abian estrategiarekin ari da lanean orain eztabaidan sortu, eta entzun dizut egun hauetako hausnarketa batzutan, lau kritika egiten zenizkiola zeure buruari, ezker abertzalearen buruari, bata blokeoa, estatuaren blokeoa ez duzuela gainditzen jakin, beste alde batetik, alde bakartasunaren inguruko kontzeptua hobeto esplikatu behartzela edo hobeto jaso behartzela. Bizi dugun oraindik, baino bizi izan dugun krisi ekonomikoaren aurrean ez duzuela jakin beharra dinako erantzuna ematen, eta laugarrena instituzioetan egon zaretenean askotan goiti bera agindu duzuela, eta herriarentzat baino herririk gabe agian. Joango gera instituzioetara, krisi ekonomikoa oso larria izan da, Euskal Herriko milaka gizon emakumek pairatu dute, eta zuk onartzen duzu ez duzuela jakin horri erantzun bat ematen. Batzuk diote, pixkanaka, hortik ateratzen ari garela, baina beste iritzi batzuk diote atzeraldi berri baten aurrean egon gaitezkeela. Eta kontua da, egon baldin bagaitezke, ezker abertzaleak ze proposamen egiten du, orain bai, orain konturatuta aurrekoan ez duela nahikoa egin, krisi ekonomiko baten aurretik ateratzeko. Nik uste dut guk arazo bat eduki genuela bere garaian. Eta arazoa izan zen, guk agenda bat geneukala gatazka gainditzeko, gure lehentasuna zela gatazkaren ondorioak gainditzea, baina bide erdian krisi ekonomikoa sartu zen. Eta orduan jendearen eta jendartearen lehentasunak aldatu egin ziren, baina gu jarraitu genuen gure agendarekin. Eta beraz, gu geneukan agenda bat, baina herriak beste agenda bat zeukan. Eta herri hau aldatu nahi dugunak, agenda herriarekin egin behar dugu, beraiekin batera. Eta beraz nik uste dut instituzioetan eta instituzioetatik kanpo. Hori da, akatsa egin genuen. Bigarrenik, instituzioetan gauza kurioso bat gertatu zitzegun. Ezker abertzalea historikoki adibidez beti egon da instituzioekiko nolabeteko distantzia markatzen, eta justuki jendea hasia zenean instituzioetatik nolabait ere mesfidantza bat edatzen jendearen artean, guri tokatu zitzaigun kudeaketa izugarria egiteko aukera bat eta botere instituzional izugarria. Eta nolabait ere kontrajarriko bidea egin dugu. Eta horretan beste gauza batean tronpatu ginela uste dut. Eta da, jendeari izan bartzaio, Europar Batasunean, kapitalismoan, Estado Espainolean, instituzioek badutela margen murritza gauzak aldatzeko. Eta nik beti jartzen du Roosevelten adibide bat. Sindikatuekin biltzen zenean, Rooseveltek beti esaten zuen, ados nago zuekin orain atera kanpora eta behartu hori egitera. Zergatik bestela nik ezin dut egin. Hortan nik uste dut ere, ez dugula ongi neurtu hori, ez? Orduan, krisi ekonomikoaren inguruan... Ez duzuela ongi neurtu, sindikatuekiko harremana, sindikatuek esan nahi dut, uste izan dugula, artikulatu behar zena. Eta baita ere uste dut, badaudela sektoreak Euskal Herrian, munduan zer, baina Euskal Herrian ere, uste dutenak instituzioak atajo badirela. Hau da, zuk herrian lortu ez duzuna instituzioetatik egin daitekela. Badakazu boletin ofizial bat, eta esaten duzu, orain zaborrak bilduko dira horrela, baina horrek ez du horrela funtzionatzen. Horiok funtzionatzen du alrebez. Jendea kontzientziatzen denean eta urratsak ematen duenean eta printzipioak aldatzen duenean, zu posible duzu hori egitea instituzioetan. Instituzioetatik bakarrik hori egiten baduzu, tronpatuko zera eta tronpatu ginen. Krisi ekonomikoarekin gauza bera gertatzen da. Nik entzun dut adibidez EAJ-ko Urkullu lehendakari esatea, bere programaren 80% kunplitu dutela, ongi, oso ongi, beraz, programa horrek ez du balio. Zen eta hemen prekarietatea jarraitzen du, hemen langabazia jarraitzen du, eta beraz, udakazu programa bat, ez dut esango egunetik egunean ez duena funtzionatzen, baina estrategikoki erostrukturalki funtzionatzen ez duena. Jendeari esan bartzaiona da egia. Eta esan bartzaiona da, hemen estafa handi bat egon da, hemen krisi oso teledirigitua egon da, hemen krisitik batzuk aberatsago atera dira, hemen krisitik lan baldintzak asko zen murritzagoa dira, hemen prekaritatea asko zera handiagoa da, hemen esaten da horrein aterako garela mendi mirari batekin, eta indikador ekonomikoak munduan esaten dutena da, agian ez gaudela krisitik ateratzen, baizik eta krisi berri bat etorriko dela. Zein da gure arazoa? Ez da gure arazoa. Beti esaten digutela, joder, zuek bakarrik albiste txarrak ematen dituzu, Eta hori da, orain komunikadoreak oso modan daudenez, zuk ezin duzu bakarrik albiste txarrak eman.
Eta nik beti esaten dut gauza, nik egia esango dut, pentsatzen dudana, sentitzen dut, nik ez dut gezurrik esango. Nik uste dut krisi ekonomiko berri baten atarian egon gaitezkela. Eta beraz, lehenengotik oso gaizki atera gera, eske bigarrenetik gaizki atera gera. Eta horri gehitzen balin badiogu momentu honetan, kapitalismoak eta egungo sistemak ez duela bakarrik bizi baldintzak laboralak, ekonomikoak eta arriskuan jartzen. Eske planetaren bizitza eta gure giza espeziaren bizitzare arriskuan jartzen duenean, jendeari izan barzaio, guk gauzak horrela ikusten ditugu, zerbait egin behar dugu. Klimaz ari zara, lehengoan Unai Pascualek aipatzen zuen transizio energetikoa ez, bere ustez iraultza energetikoa egin behar zala egoera hau irauliko balin bazan. Krisi honek, Arnaldo Otegi, gizon emakume guztiak jo gaitu, baina bereziki emakume aurpegia izan du. Eta krisi honetatik irtetzeko eta demokraziak krisi honetan izan duen balio gabetzea kontutan izan da, balio gabetu egin delako, eta herritarrok bozka ematen ez dugun hainbat boterek izan dutelako erabakitzeko aukera, nioen seguru aski krisi honetatik ateratzeko eta beste leku batean jartzeko ez dagoela emakume ongan eta berdintasunean eta feminismoan pentsatu beste erremediorik. Bai, eta nik uste dut hori baino gehiago esango nuke, egungo gizartea eta egungo mendeak zerbait ezagutuko balin badu izango da, ero ezautzen ari dena da, emakumearen empoderamendua, emakumearen presentzia eta emakumearen ikuspuntua. Eta beraz, nik esaten dut oso garbi daukatela, batzuk esaten dute iraultza teknologiko bat egon dela, batzuk esaten dute bi iraultza handi egon direla historian, giza historian, bata izan dela neolitikoan gertatutakoa eta orain iraultza teknologikoa, eta nik komentzuta nago emakumearen iraultza dela, hirugarren iraultza handia momentu honetan, eta nik komentzuta nago hori ikusten ari garela jada. Ez da zerbait etorkizunean gertatuko dena, baizik eta gertatzen ari dena. Eta horrek positiboki bideratuko ditu historiaren lerroak datozen urteetan, eta ni horretaz oso kontent nago. Arnaldo Otegi, zu izango zera Euskal Herria Bilduko lehendakari gaia? Bueno, orain ari dira hori erabakitzen oinarriak. Kartzelatik atera nintzenean esan nuen, niretzat ez zela, nik apaltasunez esaten dut, baina ez da postureoa. Osea, nik esatetena, herri honek dazkan arazoak ez dira zein izangoan lehendakari gaia. Bai, hori oso importante izan daiteke, baina herri honek arazoa asko ze estrukturalagoa ditu, ez? Eta jendeak eskatzen badu eta jendeak nolabait ere bultzatzen badu izango nahi, du arazorik gabe. Esaten du barne ministroak Espainiakoak ez inhabilitatuta egongo zarela. Bai, ni badakit Espainiar Estadutik alegin guztiak egingo dituztela ez izateko. Niretzat hori hori bada. Ez dakit beraiek gaizki hartzen duten, ero uste dute hori provokazio badela, baina nik abertzale bezala, euskaldun bezala, independentista bezala eta ezkertiar bezala, Espainiar eskubiak oztopo guztiak jartzea hori ez izateko, eske niretzat hori bada. Nei askoz gehiago eskatuko nindun, barne ministro Espainiarra, PP-koak esatea oso pozik dagoela nire kandidaturarekin. Beretan niri horrek eskatuko nindun, ez? Horregatik esaten dut, garbi dago, ahalegin guztiak egingo ditela, ni lehendakari gai ez izateko, baina hori lehen hitz egin dut deskolonizazio prozesu mentaletaz, eta esaten dut, baina barne ministroak arazo badu. Ni lehendakari gai naizen ez, herri honek erabaki du, eta jendeak erabaki du, ez berak. Lehendakari gai balin bazera, Euskal Herria Bilduko lehendakari gaia izango zara, eta ezker abertzaleak sortuk, Euskal Herria Bildu osatzen duten Euskal Alkartasuna, alternatiba, eta Aralarrek baduzuen momentu honetan, etorkizunari begirako, nolabaiteko hausnarketa sakon bat egin beharra, nork aginduko duen sortun, nork aginduko duen Euskal Herria Bildun, konvergentzia bat egongo ote den edo ez den egongo. Eta hau guztia, kontuan izan da, momentu batean Euskal Alkartasuna, Aralar eta alternatiba zuentzat izan dela hilalabiziko sustengu bat azkeneko prozesu honetan. Horrela ikusten duzu? Nik oso pozik ikusi nuen prozesu hori bere garaian. Eta gainera nik uste balorean jarri behar dela. Herri honetan adibidez, ezberdinen arteko akordioi buruz asko hitz egiten da, baina eske hori independentismoak egin du. Guk egin dugu akordio bat, nazionalismo historikotik datorren adar batekin, Euskal Alkartasunarekin, eta ni hori txalotu egiten dut, asko baloratzen dut, egin dugu hori gure enborretik ateratako espala batek hori izaten da zaiena, Aralarren kasuan, eta egin dugu, eta alternatiba bezalako alderdi batekin. Orduan, niri horrek iruditzen zait balorea baduela bere baitan,
Oda, gu kapaz izan gera, desadostasunak albo batetara usteko eta adosteko programa bat, koalizio bat, eta nolabaiteko ekimen politiko bat. Eta nik uste hori balorean jarri behar dela. Eta aurrera begira? Eta nik uste dut aurrera begira, nire ustez oso funtseskoa da, EH Bildu ez da ezker abertzalea. Badakit oso estrategia sakona dagoela horretarako ere bai, esateko EH Bildu ez da ezker abertzalea, EH Bildun dago Eusko Alkartasuna, eta badago jende bat ez dena Eusko Alkartasunoka sortukoa, ez da jende independentea. Eta nik uste dut EH Bilduk zerbaitetan aurrera egin behar baldin badu eta zerbaitetan azertatu behar baldin badu izan behar dela bere ahots pluralean. Hau da, hau ez da ezker abertzalea, hau independentistaren ororen etxe handi bada, eta etxe hori nola antolatzen dena, guztion artean egin behar dugu. Orduan, egiten denean eztabaida bat norra aginduko, nire ustez horrek erantzun oso arretza du, jendeak erabaki behar du, eta jendeak agindu behar du. Ni badakit askotan hori, batzurentzat, komplikatu, niretzat oso arretza da, hau da. Baina alderdi politikoetako aparatuetan mugitu izan zareten askorentzat ez da erreza. Badakit estrukturak normalean oso konservadoreak direlako, eta beraz estrukturak inertziak dituztelako. Eta strukture beti pentsatzen dutelako nolabait ere egonkortasunean. Zuek zer horrek onartu duzu inertziak eta bazter batera utzi beharreko ohiturak badauzkazuela eta horiek bazter utzi behar dituzuela, handiak esaten duzu. Nik uste dut inertzia handiekin funtzionatu dula ezker abertzaleak. Nik uste dut oraindik gure kultura politikoan urratsa handiak eman behar direla. Bestea beste ulertu behar dugu, EH Bildu ez dela ezker abertzalea, EH Bilduk ezin duela eduki ezker abertzaleen diskursoa, EH Bilduk ezin duela irakurketa ezker abertzalekoa izan, zergatik horretarako ezker abertzaleako izango ziren guztiak eta ez dira, eta horretan nik uste dut urratsa handiak eman behar direla, aparatoa konservadoreak dira, eta hor ere egin behar da iraultza bat, emakumena bezala hor ere egin behar da iraultza bat, eta nik uste dut iraultzaren zutabe izan behar dela, aizu. Aldaketa egin nahi dugu, gizarte bat aldatu nahi baldin badugu eta guk esaten dugu gizarte berri bat osatu nahi dugula eta eraiki nahi dugula, hasi gaitezen etxetik eta gure egunerokotasunean. Guk esaten dugu gure alternatiba soziala eta gure alternatiba politikoa da jendea enpoderatzea eta jendeak erabakiak hartzea, hasi gaitezen etxean. Eta hori, nire ustez, ez da erretza, baina niretzat nahiko erretza da. Zertan konsistitzen du horrek? Jendearekin hitz egiten da, jendeari proposamenak egiten zaio, jendeari entzuten zaio, jendeak eztabaidatzen du, jendeak erabakitzen du, kito. Ez dago aparatorik. Ana Lotegi, lehendakari gai baldin bazera, prozesu independentista bat eskainiko diozu Euskal Herriari, hori da proposatuko diozuna? Dudarik gabe, dudarik gabe. Eta nola norekin, noizko, begira hau galdetzen dizudanean, datozkit betiko bi ereduak burura, ez da, Eskozia eta Katalunia. Eta Eskozian Salmonek, santzuen, hauteskundeak irabazten baldin badituz, referendum bat egingo dut, eta referendum honek data hau izango du. Eta hemen gainera liburu zuri bat osatzen ari naiz, eta liburu zuria edukiko dugu. Euskal Herrian independentzia zizketan pasadira milaka urte, eta ez dago liburu zuri bat, ez dago folio zuririk ere nik dakidala behintzat, esateko aldatuko zan gainera lehenengoa idatzi zenetik momentu hortar arte, ezta? Orduan, horregatik galdetzen dizut, bai prozesu independentista, baina nola, noiz, norekin, nola da posible? Bai, nik uste dut independentzia proiektua refundatu egin behar dela. Refundatu esaten dut, herri honek eraiki duen alternatiba bat izan dela independentismoa. Independentismoa nire ustetan egonda errebindikazio esparru batean, nik uste dut errebindikazio bezala ulertu izan dela, eta orain tokatzen dena da hori mamitzea. Ja ez gaude errebindikazio fase batean, ja gaude egiteko fase batean. Ez da erretza izango, zailtasun handia daude, baina nik uste dut mentalidadez hori izan behar dela. Gu egitera goaz. Ez da erreza izango, zailtasun handiak daude diozuzuk, eta seguru aski gainera nolabaiteko konfrontazio bat ekarriko du. Zuk lehentxagoa hitz egin didazu desobedientzia zibila, ezta? Eta desobedientzia zibila hitz egiten denean, niri nolabaiteko dudak sartzen zaizkit zertaz ari garen, gandiz ari garen, inoiz ongi definitu ez dugun zerbait eta ari garen, 21. menderako desobedientzia zibila definitu behar dugun. Asteburu honetan, Karma Barcelok gara egunkariari
emandako elkarrizketa bat irakurri dut, eta besteak beste berak zioen, adibidez, instituzioetan egindako desobedientzia zibila porrot baten iragarritako kronika zela. Desobedientzia zibila egin behar dela gizartean, poliki, Kataluniako 18 hilabeteena nolabait zalantzan jartzen zuen, apurka egin beharreko zerbait dela, nola egiten da konfrontazio hori, desobedientzia zibila da bidea, eta zer da desobedientzia zibila? Nik uste dut lehenik eta behin, lehen aipatu dut, herri honek behar du ispilugaren aurrean jarri. Herri honek atera behar du konklusio batzuk. Bestea posible den demokratizatzea estadu eroz. Ni ezezkoan nago, baina ez da problema ni ezezkoan egotea. Problema da herri honek heltzen dion ondorio horri ero ez. Zuk galdera bat egin zenuen anoetan, eta bere alakon etorri zitzaizun erantzuna, demokratizazioarako zure borondatea erakutsi zenuenean, ustez zuk demokratizatzeko bidea hartu zezakeen alderdiari? Nik uste dut gainera gaizki ulertua izan zela, nik planteatu izan nuena, eta gainera hau lotzen da aldebikotasun, aldebakartasunarekin. Nik ez ditu mirarietan sinisten. Orain, norbaite mirari bat egiten baldin badit, nik onartuko dut. Orduan, nire planteamentua, gure planteamentua nahiko simplea da, eta da. Guk ez dugu uste estadua demokratizatuko denik, demokratizatze hitzenkin ulertzen baldin badugu, nazioa aitortza ingo dutela eta autodeterminazio eskubidean hartuko. Ez dugu sinisten. Ez dugu uste horretarako aukera dagoenik estadu honetan. Aukera minimo bat baldin badago, gu lagunduko dugu, nola ez? Beti planteatu izan dugu. Beraz, Iñigo Urkulluk behin eta berriz esaten duen aldebiko apustu horretan aukerarik baliatzen baldin badu? Baina guk ez dugu arazorik edukiko minimo batzuen inguruan, baina hori gertatu zitzaigun Ibarretxerekin. Eta erantzuna izan zena. Eske batzuk esate dute, baina frogatu behar da berriz Madrilekin. Ja, peske frogatu genuen, eta erantzuna izan zen. Berriz frogatu behar da, jarrera abrumadoreagoa izan baldin bazan, erantzuna berdina izango zen, baina Euskal Herrian ezetzarek jasoko zukeen erantzuna iguala izango zen? Ez daki, nik esan nahi dudana da, agian herri honek behar du berriz ere bidai hori egitea. Nik ez du deskartatzen. Ni ez naiz banidosoa izango, eta ez dugu esango, ezke abertzaleak hau esan du, eta mundu guztiak konpartitu behar du. Guk ez dugu sinisten hori posible denik. Ben, hori esan da, norbaite pentsatzen baldu, bidai hori egin behar dela, berriz ere Madrilera, gu jungo gera. Jungo gera, beti ere, gutxieneko batzuk defendatzera, hau da, herri bada, nazio bada, autodeterminatzeko eskubidea du, Urizarrek esan zuen bezala, epe bat jarrita. Epe bat jarrita. Eta seguridade klausula batekin. Gu joan behar gera plan horrekin, baina kontuz, ez baietz esaten badute oso ongi, ez dakagu arazorik, onartuko dugu, eta festa handi bat bantolatuko. Baina, previsiblea den bezala, ezezkoa balin badago, guk esaten dugu, B plana ere idatzita egon behar da. Eta gu B planik gabe ez geha jungo. Eta B plana zein da? Aizu, ez esaten baute ze egiten dugu hemen. Eta guk egiten dugun proposamena da. Hemen, Katalunian egin dutena. Gure bidea hartzea, erreferendunak egitea, eta ni desobedientzia alor horretan ikusten dut. Ez dut ikusten desobedientzia hainbeste alor klasikoan, baizik eta alako alorretan, ero alor sozialean adibidez, konsumoaren inguruan eta barrean, nolabait ere alternatiba sozialari egokituta. 150.000 persona jaio dira gutxi gora bera zu kartzelan egon zaren bitartean, 150.000 hil honek beste eztabaida batera eramango gituzke, baina ez ezagun gaur honetan. 150.000 persona berri daude bozka eman dezaketenak. 150.000 persona bildu ziren gure eskudagok deituta herri honetan egin den manifestaziorik jendetsuenera. Eta orain bertan parte hartu zuten asko, eta herri asko ari dira prestatzen bozketak. Nola ikusten duzu? Bozketa horien... Nik oso positiboak ikusten dut. Lehen aipatu dudan kontzientzia nazionala nolabait ere sustatzeko baliogarria direlako, prozesua ere asko maite dut, zatik azkenean prozesua ere prozesu parte hartzaile bada, demokratikoa, azpitik egiten dena, herrietan egiten dena. Alderdi politikoek ez dezue izango tentaziorik, Arnaldo Otegi? Nik bere garaian elkarrizketa batean esan nun, nik zerbait esan balin manuen, edo esaterik balin manuen, gure esku dagoen zegoen jendeari, gauza oso simple bat esaten niela, eta zan, izan herri, izan aberri, ez izan alderdi. Eta ni badaki tentaldiak badaudela, hori seguro. Horre formatzen du, nolabait ere, estrukturen ADN-ean dagoen gauza bada, dana fiskalizatu nahi da, eta
uste dugulako, gure fiskalizaziopeak gauzak hobeki egingo direla. Ni dakaten sensazioa da, gaizkio egiten direla, eta jendeari utzi behar zaiola gauzak egiten, eta jendea heldua dela gauzak egiteko, eta hori oso onda atera zen. Eta nik uste dut momentu honetan, dinamika hori sustatu egin behar dela, indartu egin behar dela, eta bultzatu egin behar dela. Eta ni hori oso positiboak ikusten dut. Edozein kasutan, gizartean nola edo ala aldatu da, eta hor daukagu, Espainiara begiralen hitz egin dugu apur bat Podemosi buruz, baina baita Euskal Herrian Podemos indartsu bat, ilusionatzen jakin duen jendea, agian Garbiño Bihurru izango omen da, lehendakari gaia hori zer da, termino politikoetan darin naiz ona edo txarra Euskal Herria Bildurentzat. Ez dakit, gauzak nola baita ere ulertzen baldin badia, lehia elektoralean eta motzean eta abar, batzutan ere perspektiba galdu egiten da, ez? Adibidez, esan nahi dut, azken legealdi honetan egon da parlamenturik abertzaleena, eta zertan operatibizatu da, zertan. Orduan, batzutan badago tentaldia esateko parlamentu abertzaleagoa, ez abertzalea, afera da, gehiengoak osatu behar direla, baina gehiengoak osatu behar dira operatibizatzeko plan politiko bat. Eta nik uste herri honetan oraindik plan politikorik ez dagoela. Beraz esaten da, parlamentu hau ezkerrerago egingo du, segurazki. Parlamentu honetan soberanismoa oso gehiengo handia edukiko du, segurazki. Baina orain ere badakagu, eta ez du ezartarako balio izan. Ez gea kapaz izan akordio bat egiteko, ez gea kapaz izan kotizian zela sustatzeko. Beraz, esan nahi dudana da, depende. Hau da, hemen mai gainean jarri behar dena da, lehia elektoraletik haratago bakoitzak herri honentzako zein proiektu duen. Zintzotasun guztiarekin. Horrek ekarriko du eztabaida zuenera ere, ez da? Euskal Herria Jeltzalearekin egin edo Podemosekin egin. Dudarik gabe. Aritmetikari begiratu beharko zaio. Bai, zeren eta normalean aritmetikatik haratago gure munduan eta independentismoaren orokorrean beti ere aukerak baldin badaude gobernu osatzeko batekin o bestekin, eta nik uste dut horretan gu izango gerala erabakigarriak, segurazki disparatuko dira tendentzia guztiak. Euskal Herria Jeltzaleak edozein kasutan dio, bereiek gabe ezin dela prozesu independentista, soberanista bat martxan jarri. Egibar jaunak, eta berriz aipatu izan du. Momentuz frogatu dena da, beraiekin ezin dela martxan jarri. Orduan, beraz, beraiek gabe ez dakit. Beraiekin momentuz ez da posible izan. Beraz, horrek esan nahi du, ez dela posible izango etorkizunean? Ez dakit, baina nik, adibide bat jartzeagatik, lehendakari batek omen abertzalea dena, publikoki esaten duenean, bera, agian, autonomikoak eta espainolak, egun berean egingo dituela, zalantza sortzen zaizkit, bere helburua zeintzu diren. Mundu guztiak onartzen duelako soziologiatik eta politikatik halako hauteskundeak indartzen dituztela halako opzioak. Beraz, lehendakari horrek buruan zer daka? Estatus politiko barri bat, nazio? Ez, nire ustez, eta bai, kritika bada, baina egingo dut errespeto guztiarekin eta amabilidade guztiarekin. Momentu honetan, PNV-ren buruzagitzak eta PSOE-ren buruzagitzak gauza bat bakarra daukate buruan, eta da, bereien bien artean gobernu osatzea, eta horretan jarraitzea, eta kito. Orduan, nik Eibar jaunari izango nioke, zuei gabe ezin da egin, gu gabe erez. Momentuz frogatu duguna da, ez zuek eta ez gu, ez dugula martxan jarri. Guk asmoa daukagu, zuek ez dakit. Nafarroan gauzak asko aldatu dira, zu kartzelan egon zaren bitarte horretan, eta lortu dira eta erdietsi dira akordio ezberdinak, eta berriak geroa bai dago Nafarroako presidentzian, Independente eta Euskal Herria Jeltzaleekin, Euskal Herria Bildu eta Podemosek sustengatzen duen gobernu bat da, ezkerrak ere bai. Ipar Euskal Herrian hiri elkargoaren inguruko hausnarketa eta bozketa oso garrantzitsu bat egiten ari da, beraz, egituraketaren inguruan ondorioak ekarri ditzakeena da, eta gu askotan zuk planteatu dezun prozesu horretan katramilatzen gera lurraldetasunarekin. Agian katramilatu behar degulako, agian beste erremediorik ez daukagulako. Ez dakite honi nolabaiteko buelta bat eman behar diogun, ariketa gisara niri bururatu zait, adibidez Gipuzkoak erabakiko balu Euskal Errepublika izatea eta gero Lapurdi gehituko balitzaiotan Nafarroa, ariketa gisara bat. Ariketa gisara agian asko komplikatzen da izan. Barojaren Bidasoaren Errepublika osatu genezake bai. Edozein kasutan, honek ere ematen baitu eta ekartzen baitigu sekulako eztabaida. Bai, baina ni pozik nago eztabaida horrekin. Zen eta lehen geunden errebindikazioaren esparruan. Orain gaude
nolabait ere luma fina hartuta, eta da, orain nola egiten da estadu bat Euskal Herriarentzat, eta gu estaduan edo Euskal Herriarentzat. Eta orduan, sortzen zaigu lurraldetasunaren eztabaida hori, baina ekin bar zaio eztabaida horri. Orduan, erabaki behar dena da, zein bide da eraginkorrena azken helburuak erdiesteko, ez? Eta ni postu egiten ez eztabaida horrekin. Zati lehen hori paper batean nolabait ere gainditu egiten zen, zaten lurraldetasuna eta kitxo, bai, baina orain gauzak egin behar dira beste erabatetara. Eta kontuan hartu behar dira, dauden errealitateak, errealitate printzipioak exigitzen gaitu errealitateari begiratzea eta errealitatetik abiatzea. Ez da gu nahiko genukena, ez da guri gehien gustatzen zaiguna, bai, baina hortik abiatu behar gera. Ongi ulertua azken helburua berdina dela, eta nik uste dut lurraldetasunaren aferari eztabaida atxikitu behar zaiola, nik uste dut urratsa handiak ematen, Ipar Euskal Herriaren anetzata eredugarria da. Presoen gaian ados jarri dira, elkargoaren gaian ados jarri dira, anistasun osoarekin, eta nik uste dut noizbehinka etorri beharko zirela Bidasoaren alde honetara esplikatzera gauzak horrela egiten direla. Agian bantaila bat ere badut, eta da, gatazkarmaturik gabe bere garaian egon zen ikarekin eta bar, askoz ere ondorio gordinik ez du eduki, eta horre segurazki ere erresten ditu gauzak. Baina nik uste dut, Ipar Euskal Herritik asko ikasi behar. Lehen esan dute emakume momentu asko ikasi behar da. Ipar Euskal Herritik asko ikasi behar da. Beraz, Ipar Euskal Herriko emakumeekin. Esan nahi dut, zeratik, pazientzia dutelako eta kontuan hartzen dute akordioak ere behar direla. Eta nik beti ere esan dut, esan nahi dut kultura politiko berrian, Euskal Herrian akordio ezak ere dramatizatu egiten da. Ea kapazak eran gauzak ez dramatizatzeko. Batzutan akordioak egon dira eta beste batzutan ez. Baina herrinek akordioa behar ditu. Gu independentistok akordiotara heldu gera, eta hori balore bada. Saiatuko gera mundu guztiarekin akordioak egiten, batzutan ez dira egongo, baina nik uste dut horretan Ipar Euskal Herria eta Nafarroak sekulako bidea erakusten digutela. Irribarre egiteko aldarrikapena egin duzu sarri urte hauetan guztietan, borrokaren aldagarria ere erantzi diozu azkenekotan, edozein kasutan irribarreari egin nahi diot azpimarra, uste dezulako irribarrez egin behar dela, amable, atsegin. Bai, nik uste dut, jendea seduzitu behar da. Osea, jendeari zintzaio esan zer egin behar du, seduzitu behar da, eta horretarako argudiak eman behar dira, eta horretarako konbentzitu behar da jendea. Eta nik konbentzimendu bat dakat, eta da, gu dakagularri honetzat alternatibarik hoberena. Guretzat horrela da. Gero jende askok ez digu arrazoia ematen, hori ere egia da. Baina guk uste dugu badakagula alternatiba bat, eta amabilidade osoz plantatu behar dela, irribarre batekin, ez da zer gertatzen, jendea gu bezala pentsatzen ez duena badago, konbentzitu behar da, eta niretzat da lan apasionantea eta polita. Eta nik uste dut, provokazio guztien gainetik, errepresio guztien gainetik, irribarre egin behar dela, lan egin behar dela, eta horrela, agian egunen batean irabaziko dugula. Nik komentzutan nago, lortuko dugula estadu bat izatea. Zuk esan zenuen orain dela egun gutxi, zuk uste dezula, zuk ikusiko duzula Euskal Estatu. Bai, nik komentzutan nago ikusiko dudala, bai. Arnaldo Otegi, espero dut hemendikan aurrera sarri ikusiko dugula elkar, izan eztabaida, hauteskunde eztabaidatan, izan beste era honetako elkarrizketatan, mila esker gaur gurekin. Zuei gomidatzagatik, mila esker. Estimatzen dizut benetan.